Hemen gira Baleapop Festivalean, da Moi kolektiboak antolatzen duen festival bat. Zer da Moi da artista kolektibo bat, gira musikariak eta artistak grafikoak, no? Eta ere antolatzaileak. Udanok denak elkartzen gira, proiektu baten inguruan. Proiektu hori da ere, inglesez da, baina do it yourself. Hori da, bakoitzak bere eskuekin egiten du zerbait, bere artea. Denak guk egiten dugu eszena diseinadore bat egiten du, diseinadore batek. Grafismoa baditugu Twice-eko bineskak, haiek egin dituzte afitxak guztiak. Artistak etortzen dira askotan urririk, eta gauza da egoten dira hemen, ez dakit, 3 edo 4 egun, normalean festival batean, dira hotelean, ez dute inor festivaleko pertsonik ez dute ezagutzen, aski inpertsonala da. Eta hor gure gauza da justuki, pixka bat lagunekin lan egitea, erlazioekin, eta pixka bat artea, dakit, pixat, familiarra bilakatzea edo justuki ez elitista. Musika elektronikoak badu irudia aski zaila, droga, nanana. Eta hor erakutsen nahi dugu dela justuki zerbait aski idekia. Ez dugu egin gauan ere, ez da gau erditik 6ak arte, da eguerditik gau erdi arte. Badira familiak, badira aurrak. Hori da mini balea, da justuki aurrentzat pixka bat idekitzea gure festivala. Bi gertakari nagusi badira aurrentzat. Bada alde batetik artista grafiko bat lan egin du aurrekin, haien zakua personalizatu dute. Bazen serigrafia makina bat, eta beste gauza zen ni eta Elornekin musika, kantu bat idazten dugu. Eta haiek grabaketak egingo dituzte. Izaten alda botxa, izaten alda perkusioak. Gauza da, aurrek ikusezaten ez dela hain zaila artea egitea. Eta erakutsi iringarria dela. Iringarria eta konkretua, ez dela zerbait magikoa edo. Gaur ez da hain elektroniko izango, bada rock gehiago. Blackmail, Cancun, Floor, Electric. Gaur gauean ere izango da Yoba, hori da Panda Baliomek montatu duen proiektua. Euskal Kultur Erakundeak finantzatua. Hamabi dantzari gira eta dantzari bat naiz, egian. Yoba proiektua hasi zen txominekin beraz musikan, eta bazen ideia majazkia gaitzea eta gero musikalariak, dantzariak, eta gero bideoa etorri da. Proiektuaren helburua da euskal dantza eta elektromusika nahastea eta horregatik gira saiakera bat egiten lehen aldia baita. Joanen urtean deia dantzatu ginoan, izan zen simple, eman ginoan elektromusika eta euskal dantzak egin dituen gainean. Eta hor, pixkak guk ditugu asmatu dantzak, bajiz moldatu eta gutxiko dugu zematen den. Ez nahiz sobra mundu horretan egoiten, elektroa ez dut sobra ezagutzen, ohitura gehiaguz gaztetxetan eta egoitea, beraz aldatzen du egoitea. Bon, hona da gauza behi baten ikustea eta biziki lasaia denez, denak ongi sentitzen gira, pentsatzen dut biziki giro lasaia da, jende ezberdin hainiz eta denek atxematen alute haien tokia hemen pentsatzen. Piskat aspergarri da beti gauza berdina egitea, euskal dantzak piskat beti berdinak direlako eta azkenean zerbait berri egitea
on egiten du. Horrek du motibatzen ikusteko ezakit aldatzen du eta hori da ona nire ustez zerbait adjuntez berdina egitea.